guk nolatan hasi izan historio honekin. Zelan okurritu zitzaizun, joku hau egiten hastia. Jo, lehen esan dudana, aspaldiko kontue. Ni zetez irakaslea naz, eta, bueno, gorputz eskuntzako irakaslea, eta joaten ginen topaketetara. Bai. Eta topaketa horietan beti egiten genuen, herrikirolak, ez da. Hemen Euskal Herrian deko guzen, herrikirolak. Eta, karo, beti ziten zan, sota kabai horrei, beti gauza bera. Eta horren ja, hasi nintzen ja, burueri ja, bueltak ematen eta pentsetan, jo, bale, hemen dekuz gure oiturek honet direz, baina direz hor penintzulatik, ze egongo ete da, ez da? Osa, guk deko guneaz aparte, izen zen nire burutazio bat, ez da? Osa, dude bat. Eta esan, jo, oneri buelta bat emon mitzat. Eta ja hasi nintzen, beste provintzia batzuk eta Behitzen, ikusten, behituten, bai, apurtxo aztertzen, eta, bueno, lehenengo apurtxo bete garai hartan liburuek eta bar, eta jartzen bazen, juegos de Aragón, juegos de gallegos, juegos eta kizer. Da orduen ertzien komentau, Andri komentau, eta venga, igual, oporrak eukiten gendu zenien, hartu zela eta jaten ginen. Eta ibili gara golan, bai penintzulatik, eta gero ja ziginen ja kanporantza. Kanporan, nun topatutuko la joku berezienak, eta adibidez penintzulan nun topatutu joku bereziak gola? Penintzulan Madrid aldean, La Calva, La Tanguilla, eta horre dauz. Gero Aragoien bai, Los Oyetes, dauz beste batzuk, eta gero Galizian. Baina beste, Burgos aldean, Bolos, Akatxet eta horrelako gozak. Baina bestela ez dago geuse handirik, ez dago. Eta gero esan dezu, ja penintzulatik kanpotan atea zinala, ez da? Eta Frantzia aldean, horre Normandia inguruan, hor dago amiez baino gora, hor Pikardi deitzen den eskualde bat, eta hor dauz egurrezko jolaz piloa. Eta guk hemen, deko guzen nenean, adibes jaietan eta puzgarriek eta zelan ikusten duzan, puzgarririk nik behintzat ez doaz ikusi. Ikusi izan dutena izan da, jolazak, era guztietak jolazak. Osea, bai egurrezkoek, eta bai mai jolasak eta bar. Gero jungera, bai festival askotar zekao. Frantzin eta festivalak egiten direz, be. Hemen penintzulan, Madrien dago alako zer bat, martzuen izeten da, eta bajartzen da bezalako, bai, festival izeten da, ez da alako jolasak eta bar. Eta gero batez be, urriak amabizen, bai, aste horretan, guk oporrak egiten dugu zeskonan, Zaragozan be jartzen direz pillo bat jolas. Osa, inguru asko, osa, da, bleku bet, dana jolasez beteta eta era guztietako jolasak. Osa, helburua da hori, jolasa.